incendios. Las fábricas están cerrando. Las fábricas del COVID. No, no hay nada. Y vosotros no habéis vuestro COVID. Cumplimos con todo y nos cierran a nosotros. Gure ekipo izendik dute bakarrik, enpresa guztiak martxan dare, COVID-ekin badare asunto oso txarra da, baina gure bakarrik ez zin dago zalatu. Bakarrik tabernariak eta denda txipiak, gauzoko denda txipiak oin jipoitzen egin. Eta gero esaten dute laguntza ematen dutela, laguntza ez dakit, jipoitzea bakarrik. Zati laguntza dikana ez dut ikusi izen zimonikan, hola ezin da jatik guau. Gure janariak egin jolazten egin eta hola ezin da. Finean, politiko nazkarri hauek beraien ez du, bakarrik beraiekin pentsatzen dute. Zer, beraiek kobratzea dirua, metro egitea, guarteko lanak egin eta etxeko jendeari diru laguntzarik zen.